Lapiko azkarra. Denis Papen frantsesa zen eta 1979 garren urtean lapiko azkarra asmatu zuen. Balbula batez osatuta zegoen lapiko azkarra. Eta orain egiten da azkarrago janaria. Baina ez zuen arrakastarik izan. Orain etxe guztietan lapiko azkarra daukagu. Grapagailua. John Maynard estatu batuetakoa zen. Grapagailua 1950 urtean asmatu zuen. Grapagailua lotzeko orriak balio du. Gaur egun aurkitu alduzue grapagailu elektrikoak, airezkoak eta egurrezkoak. Nork ez dauka grapagailurik etxean? Titi zorroa! Nire asmakaria da Titi zorroa. 1913 urtean Mary Jacob estatu batuetakoa zen eta asmatu zuen Titi zorroa. Eta diduruna zen eta gauean dantza egitera joaten zen, baina kortxarekin ezin zuen dantza egin. Así que Mary Jacob asmatu zuen lehenengo Titi zorroa. Bi zapilotuta eta hemen bi kordel. Zelako asmakari ona, Titi zorroa! Cremallera. Mi asmakaria cremallera da. Eta bera, amatuan cremallera asmatu zuen. Asmakari horrek oielak eta jantziak erraz lotzeko balio cremallera leku guztietan daude. Botila irekigailua. Gure asmakaria da botila irekigailua. David Olañetak palanka bikoitzako botila irekigailua asmatu zuen. 1972 urtean. David Olañetak euskalduna zen. Eta bojen trepezarako asmatu zuen palanka bikoitzeko botila irekigailua. Bojen trepeza Eibarrekon dago eta gaur egun jatetxe guztietan erabiltzen dira. Hormetako botila irekigailua asmatu zuen. 1959 urtean. Gora lasai euskaldunak! Telefonoa gure asmakaria da. Alexander Graham Bellek burdinari batekin telefonoa asmatu zuen. 1970 urtean asmatu zuen. Bere ama gorra zenez soinua ikertzen ari zen. Nork ez dauka telefonorik poltsikoan?
We're so glad to see so many of you lovely people here tonight. We would especially like to welcome all the representatives of Illinois' law enforcement community who have chosen to join us here in the Palace Hotel Ballroom at this time. We certainly hope you all enjoy the show. And remember, people